Kaixo, Oiane naiz, Marratik atatzean dagoen sortzailea. Gauza mordua ditut kontatzeko, ez dut jakingo inoiz nondik hasi eta non amaitu, orduan bat iburri honen barruan, hasiko naiz apurtxoa kontatzen zelan sortu zen Marratikat izena, eta zelan sortu den nire identitatea. Oraindik ere, argazkilari izan naiz, ingeleseko irakaslea, irudigila orain, gifak sortzen dituena, irakaslea, bideratzailea, tabernaria, Iberdrolan lanean egon nintzen ere bai, ibilbidea denetarikoa izan da. Pixkanaka sortzen joan naiz, marretatik at. Beti marra barruan egon den neska jator eta zintzoa eta formala izan naiz, unibertsitate garaian klika egin eta unia ustea erabaki nuenetik. Gauza asko bere tokian ez dela ikusintuelako, baina bizitzak aurrera jarraitzen zuen, lanak topatu behar nituen sistema kapitalista honetan bizi irauteko, baina landa guztiz ere ezen nire tokia. Orduan ingeles irakasle bezala buru belarri ari nintzela, gustora topatu nuelako nagusi bat ni izaten usten ninduela, txikiekin beti aritu izan nahi 3 eta 6 urte bitarteko txikitsuekin, orduan gure ariketak ingelesean oso politak ziren eta beti eramaten nituen marrazkira. Ze jendean marrazten dagoenean, jarioan ibiltzen da, sortzen gaudenean edo kakorratzekin hori izaten da. Niretzat bazen sistema ona ingelesez hitz egiteko. Orduan behin da berriz errepikatzen zen esaldi bat, izaten zen marrazten ari ginenean zen, teacher, ¿me puedo salir de la marra? Teacher, marratik atera naiteke. Polita gustatzen zait gaztelaniaz esaten dudanean, 3 hizkuntza bat egiten dutelako, eta batez ere erdaldun hiztun horiek, normalean izaten ziren eskola erdaldunetan, bazekiten marra hitza euskalduna zela. Orduan, ¿me puedo salir de la marra? Eta, bai noski, ez egon arazera. Bai noski, nire erantzuna beti zen bai noski. Bai egun batean, 4 urteko mutiltxo batek esan zian, teacher, marratik atera naiteke, bai noski. Hei, marratik atera gaitezkela! Da hori barrura arte sartu zitzaidan. Zer gertatzen ari da, 4 urteko ume batek arnasa horrela botatzeko. Marratik ateratzeko baimena duela ematen zaionean. Gainera, uste dut ez dela ez da baimenik eman behar, ez? Eta horri izan zen dana haustura guzti honekin, apurtzen hasi nintzen ere bai, hortik arte terapia ikasi, eta hementxe, marretatikat, sistemako marratikat, kontatzen diguten bertziotik at, generotik at, hilea depilatzetik at, eta hortzi jo naiz, oraindik ere ez dakit non kokatu nire burua, sentitu izan naiz oso jogarekin konektatuta, garai txikia, berriro ere ironiarekin beste puntu bat topatu dut, amatasunetik pasa naiz eta marrazkiak izan ziren oso umeak, baina orain ere berreskuratzen ari naiz. Orduan hor nago, denbora guztian sortzen, eta beti sentitzen naiz apurtxu bat at. Da horrela, sentitzen naiz, horrela sortzen naiz, eta horrela esten edo hasten ari naiz. Nik oso argi daukat marratikat euskaraz dela, euskalduna dela, eta euskaraz izaten jarraituko duela, eta gauzak euskaraz sortuko ditu dela. Batzutan ahots bat daude, ama, eta zergatik ez duzu hau gaztelaniara pasatzen, jende askok ez ditu zure esaldiak ulertzen, galdetu dezala, izaten da nire erantzuna. Eta hor dago zurrunbiloa bai. Justu hain zuzen ere uda honetan, zalantzan egon naiz ia 2. marka bat sortu, de hecho izena badut, registratu dut, gaztelaniaz nire produktuak saltzeko. Nik enuen arte ederrak bidea aukeratu, uste nuelako beti konparaketan aritzen nintzelako, imaginatzen dute igual entzule asko bezala, konparazioa, eta konparatzen nituen nire gelako Jana eta Naiara, eta baina zelan egingo dut arte ederrak eura, baina askoz txarrago marrazten baldin badut. Eta horrela mugatu izan naiz bizitza osoan. Arte terapia egin ostean, esan nuen, hau ez da holan. Marraztea ez da arte perfektua egitea. Orduan pizkanaka hasi nintzen lotxatuta eta gorputzak marrazten hasi nintzen bururik gabe. Eta hortxe, prozesuaren parte bat, baina batez ere argi dut dela arbasoen edo emakumeen historiak kontatu alizateko. Danak ez, batzuk ezin ditu dalako entzun, ezin ditut sostengatu. Orduan batzutan oso happy flower marrazten dut, eta beste batzutan nahiko punki.
gustorago sentitzen naiz ponkia naizenean, baina, bueno, ulertzen dut, batzutan arna sartu eta sua kiskaldu behar dugu lapurtxu bat. Eta amatasunak hori eman dit, izan dut ere bai, moina izateko garaia, baina, bueno, pasada. Gorputz guztia zeharkatzen du amatasunak, orain Gazan gertatzen ari denaren edo Palestinan gertatzen ari denaren inguruan sare barruan emakumeak izan ditut batzuk amak ez direnak galdezka goratzen naiz esan ziala. Eta zuek ama izan da, zelan bizitzen ari zareten guzti hau? Eta goratzen dut, orain badakit kamiseta baten esaldia dela, baina duela hilabete batzuk hori esaldia izan zen, duela pare bat urte ez dut horrela bizi izan, ze, bueno, inbasio hau urteak daramatza. Baina orain amatasunetik sentitzen dut seme alaba horiek gure seme alabak direla ere bai. Eta hori da, denon seme alabak direla. Da honek eman dit erregai asko sortzeko, baina bueno, punkia izaten jarraituko dut eta amatasuna momentuz alde batera utzi. Ez dut nire gorputza guztiz onartu mundu honetan, zaila egiten zait oraindik ere, baina etxeko lanak egiten ditut. Hondartza nudistetara joaten naiz, depilatzeari utzi diot, makilatzeari aspaldi, naiz eta gaur tranpapur bat egin behar izan dudan, ze amatasunak ez dit ondo lo egiten utzi. Baina, bai, uste dut diskurtza hortik hartu dudala. Askatasun hori badatorrela ere bai, autozaintza. Zaintza saldu digute, kremak ematea, hila paindegira joatea, depilatzea bezala, eta ez da hori. Argazkilari nintzenean, eskontza asko egin dituen. Eta bertan, bueno, eta gero bai dantza taldeekin hor izan nuen hausturarik handiena. Baina, bueno, eskontzetara joaten nintzenean onartzen nuen, edo oso ohikoa ikusten dugu, zelan emakumea goizeko 9:00, ni ja 9:00 berarekin egoten nintzen, nila paindegia zeukalako, azazkalak margostu, ez da gizer, jantzia jarri, eta parafernalia guztia, baina aurreko egunean agian tintatuta dana. Eta gizonezkoa baldin bada bikotea, nire kasu guztiak horrela izan dira, 15 minututan gizon hau bazegoen prest. Nik nahi dut, jendeak nire artea ikusten duenean, interpretazio askea egin dezan, sentitu dadila, badaudela izateko edo ederra izateko beste modu batzuk, berdin zait borobiltasunean edo iletsuan edo kolorean, aniztasunean. Orduan, hori dut helburuetako bat. Eurentzat izan dadila apur bat gotorleku eta esatea, hori ni naiz, biluzik korrika hondartzan. Zendu zitzaigun, eta oso horregin neukan, ze esaldirekin agurtu nahi nuen gizon hau, ze hainbeste, nik ez dut hurbiletik ezagutu, tamalez, baina, heldu zaizkigu, heldu zaizkigu bere pentsaerak, bere izateko moduak, bere bizitza esperimentatzeko moduak, eta justo honekin hain zuzen ere, eta marratikat eta dana, oso konektatuta sentitu naiz beti, orain amatasunean eta autonomoa izan da, eta, esango dut, laguntza publikoari esker edo erruz edo ez dakit ze aditz erabili hor, eman izan dut nire denbora nire alabarekin, eta ez bakarrik alabarekin, baizik eta nire beharrekin, nire gorputza ondo sendatzeko, izan dudan depresioa nunbaiten etzan alizateko, denbora hori tamalez egin duena izan da, dirurik ez duela generatu, ez? Eta horrek, antsietatea, soldata bakar batekin bizi gara, ez da, erreza Euskal Herrian horrela bizitza, eta gero nire bizimodua nahi dut izatea, aldudan guztia sortzaile erosten diet. Badakigu, ez dela merkea ez garestia, badakigu presio bat dagoela horren atzean, eta nik gustatuko litzaidake ia betero zer erosializatea, ez da errealitatea. Ordan oso momentu gogorrak izan dira, baina beti izan da holan. Denbora eta kapitala. Uste dut oraingo gazteria badatorrela nahiko fuerte, euren denbora eskatuz lan berrietan edo ezain berrietan eta dena eraldatuz. Eta uste dut gure beharra dela ere bai horrela ulertzen. Nik horrela ulertzen dut, autonomoa izan nahi dut, oso argi izan dut betidanik. Sorte izan dut nire bizitzan, bai Maialen Burgeño, bere izena ematen dut, esateko emakume maraio oso bat izan delako, Ingeles Akademia sortu zuena, eta hemen aurrek urtean zendu zen Jon Partera, inguruan izan ditu dalako, eskuzabalik, eta beti nahi izan dudana utzi delako izaten, eta nire lana nik ulertzen dudan moduan egiten.
horregatik egoak hasi zitzaizkidan eta bide honetan nago. Baina nik ezin dut lan formal bat eukin. Ez da, ez ditudalako gauzak goitik jaso nahi, oso irekitan nago ideia berrientzat eta mandatu berrientzako, baizik eta hori, denbora nahi dudalako. Bizitza bizitzeko, bizitza gozatzeko, elkarbanatzeko, militatzeko, ez dut militatzen. Aktivista naiz, baina gustatuko litzaidak, ez? Beti gehiago, baina ongitasunetik, osasunetik. Eta esaldi horretan, uste dut oso argi uzten duela. Gaixotzen gaituzte, denborari gabe geratzen garelako, disfruterako. Ez dugu jogarik behar, denbora behar dugu, besterik ez. Non lortu nire lanak? Marratikat.eu zen, webgunea ez dago amaituta, pazientzia apurtxu bat, baina bestela e-mail bidez idatzi alidazue, WhatsApp bidez idatzita ere bai, edo gaur egun oso erabilgarria dugun tresna marabilloso horretan, eta nekagarri horretan, Instagramen ere bai topatu nazakezue, Marratikat.